Gentil Baratza Kultura Elkartea ataunen daukeun kultura elkarte bat da, oindala 10 bat urte sortu zana, eta osatzen deu, oindala 40 bat urte jentinen etorrera eta antolatzen, eta bertan parte hartzen zon jende talde batek sortu zon geroa elkartea. Azkenen garai baten antzeste genitun Jose Miel Barandiaranek ataunen jaso zitun kondaira eta kontuzarrak, eta ikusi zen geroa gehioa zijola eta kanpotik jende asko etortzen zala, eta lan handi egin genezakela historioik zabaltzen. Eta, helburu horrekin, guk daukeun ondare kulturaloi zabaltzeko helburukin elkartea sortu zen. Gu laun batzuk, akerra eta laun batzuk etorri ginen indala pare bat urte. Aitzerea bagenun, hemen urteen behin edo ogi eiken zala, prozesu bat ogin prozesu erakusten zala, antzestu eiken zala zerbait igual, sagardon prozesu ere azaltzen zala, eta baserri ezala izugarrie. Eta etorri ginen ikustea, eta baita jakin genuen, haundia pelikulan bertako sukalde azaltzen zala. Eta esan, guazen ikustea, Eta etorri ginen eta, esan zan, sukalde honta sartu, eta gure imaginazio kintzon, pof. Eta hasi ginen ikusten, sorginek sukalden, gelan inguma, gaizkin, galtzagorri eskalera tangora, eta esan genuen, leku hau, irutuzteiun izugarrizko estenatokie gure kondaira guztintzako. Eta hola, hasi ginen buru ematen, eta argazki batzuk atatzea juten bagia, eta baimen eskatzen badeu, eta hola, udara baten etorri ginen, eta maite mindu ginen baserrikin. Garbi dau, hauzko transmisio guztie, eten da daula. Gaur gurasok ez ditue ipuiek kontatzen. Gehieneare gurasok, igual ipuiek irakurri dituzte, baina kontau, eta etxeko sukalden kontau, ezer. Eta gare bateko gure historikoa indi gutxigo. Ni neonei umetan etzien jenti eta sorgin buruzko ipuiek kontatzen. Nere gurasoi, atxonamonak baina gure anaia etzien jau. Eta orduan, badie 40 urte, Gentil Baratzako kidek, hasi ziela, jentien etorrerakin da, kondaira hoik zabaltzen, eta gero ikusi genuen, elkarte bezala, genitula, bi antzezpen, jende asko erakartzen zituen azala gaueko bilaldie, eta gentilien etorrera, baino behar genula, ipui kontatze hoi, garai baten ikentzanan antzeko goa, eiteko beharra zehola. Eta pixka bat, gurason arten zabaldu edo, gurasok pixka zirikau, ipuiekeak ahoz kontatzea, eta ez jun eta ikusi bakarrik. Eta beraiek ere pixka provokatu eta hasi zuek baita kontatzen, garai baten ikentzan bezala. Eta formato txikigo baten, aktore gutxigokin eta jende gutxigokin lan aiken dugu. Gaur hobena gure web horrin sartzea izango da, gentilbaratza.eus da, eta han azaltzen da, urte oso egiten ditugun ekitaldi guztik, ipui kontaketak, antzerkik, egiten duen guztie. Eta bestela, ea urten aldan, ez dut uste, gaueko bialdik eukiko duenik, baina bestela azaron jentien etorreran ikusiko dugu elkar.